Eta elkarrezketaren tarteari ekingo diogu berehala gaur gurekin Josean Agirre, Euskal Memoriako koordinatzailea daukagu. Gabon, Josean. Gabon. Eta hasteko uste dut, hortxe daukazuela ez dakit labetik atera berri, ateratzear, Gernikako seme alabak izeneko liburua, norabait ere, 1960tik 2010ko kronika bat badaka arkiguna, ez dakit zertan den hori? Labetik irtetzeko dago, imprimategian dago momentu honetan, baina datozen asteotan eskuartean izateko aukera izango dugu, eta Durangoko azokan eskaintzeko moduan edukiko dugu. Hau izan da Euskal Memoria lehen momentutik hartu zuen lehen konpromisoaren fruitua. Esan genuen dokumentatuko genukela eta horrekin batera divulgatuko ere, memoriaren alorrean guk ezagutarazi nahi genituen da hainbat gai, urtero gai bati helduko geniokela, hain zuzen ere, normalean gure historia kontatzerakoan estatuek edo izkutatu digutena edo alderantziz kontatu digutena. Eta Gernikako seme alabak liburua, Noles basto Gernika euskarazko titula eramango duna, dokumentatu nahi izan duain zuzen ere, azken 50 urtetan errepresioak Euskal Herriari egin dion gizakaltearen argazki panoramikoa. Eta hori izango da gure konpromisoari jarraiki Euskal Herriari eskaini nahi diogu lehen obra. Izan ere, hor izan da behar bada Euskal Herriko desberdintasuna, ez? Irlandarrek, 3.000 inguru hildako aipatzen dituzte, beraien gatazkako hamarkada hauetan, kurduek ere, 40.000 bueltan, bai gerrilak hildako soldaduak, bai talde paramilitarrek egindako txikizioak eta bar. Eta Euskal Herriko kasuan, beti horra aipatzen da, 700, 800 hildako, eta eragindako hildakoak omen, eta besterik, nolabait, gatazka orokorrean hartzeko ahaleginik ez dakit egin den, edo gutxienen ez da hor, bintzat horrela agertzeko ahalegin handirik egin. Ez, aipatzen duzun utxune horrek oinarri ideologiko garbia dauka gure ustez. Beti esan da eta egia da, etak bere gain hartu dituelako, etaren jardunaren ondorioz 851 pertsona uste dut, zen antolakundeen arabera zenbaki ezberdina barajatzen dira, baina kasu hortan onartuta daude, instituzionalki errekonozituta, eta gu ere begirune osoz begiratze erreparatzen diogu errealitate horri. Baina beti ukatu inda, edo eskutatu inda, gatazkaren beroan, sortutako beste motako biktimak kaltetu nahi eran deitu. Baina guk dokumentatu nahi genuna. Eta egindako behin-behineko, lan hauetan beti daude datu berriak eta aurkikuntza berriak, zoritxarrez, dagoeneko dokumentatu ditugu errepresioaren ondorioz 274 pertsona ere hil direla gatazkaren testu inguruan. Beraz, gizalegez, hitzein beharko litzateke, bestera batez gatazkaren ondorioen biktimez. Kopuruari erreparatuta behintzat asko zuzenago litzateke, eta hori da gure asmoa behintzat 1.300 pertsonen inguru, galdu dutela bizia gatazkaren testu inguruan. Utxune horrek oinarri ideologikoa ditula esaten dudanean ez da kasualitatea. Azken finean, Espainiako gobernuak ukatzen du gatazka politiko bat dagola. Gatazkaren ondorioz hildako 200 pertsona hauek errekonozitu ezkero, zaila litzateke esatea hemen ez dagola gatazka politikorik eta gatazka horren ondorioz enfrentamendu armatua ere eman dela. Beraz, gobernuen tradizioa, usadioa eta ohitura izan da, errealitate hori ukatzea, izkutatzea. Horren tamalez hitz egiten da bakarrik gatazkaren ondorioz, etaren terrorismoaren ondorioz, 800 pertsona hil dituztea, baina beste 400 horiek sufritu dutena ikaragarri, ez bakarri, baizik eta bere esparru sozial osoa ukatu egiten da, izkutatu egiten da. Gu errealitate horren gainean argia jarri nahi izan dugu jakina. Eta kasu horretan, nola jarraitu duzu edo duzue biharko azaroaren 10 eta horre erakunde, justu ere, legebiltzarretik, azkenan ez hau batez, bai Euskal Elkartunak eta Larrek ez dute beren sinadura eman, baina memoriaren eguna deitu duten inguruko guzti hori? Bizi dugu aipatutako logika horren jarraipen utxetik. Uste dugu gaur egungo instituzioek badaramatela urte luzeak ahalegin berezi bat egiten, gatazkaren ondorioz herri hontan egon den sufrimendu jakin baten argia, errekonozimendua
instituzionala, zein udaletxe burututakoa diru hornidura eta biktimen alorren mugitzen diren hainbat antolakundei babes politiko eta instituzionala emanez, eta pentsatzen du norabide horretan beste urrats bat eman nahi izan dutela. Baina kasu hontan berriz ere akats berbera egin dute termino politikotan. Alegia, beste errealitatetik eratorritako sufreminduari berriz ere bizkar ematea. Termino politikoetan zelarritasuna daukan horrek, hori guztia, eragile politiko eta sozialei dagokie baloratzea. Gure egitasmoa ez da guztiz politikoa, gure egitasmoa da dokumentala eta divulgatiboa, eta gu ez gara lehiatzen sartuko ez instituzioekin, ez alderdi politikoekin, ez eta biktimen elkarte ezberdinekin. Baina gu egiari zor diogu gure konpromisoa, egia osoaren zerbitzuan jarri nahi izan dugu, eta azpimarratu nahi izan dugu hain zuzen ere beste errealitatea existitzen dela. Oso errealitate gordina eta gogorra, ahaztu ezina. Eta nahiko genuke maila politiko, instituzional eta sozialean guk mahai gainean jartzen dugun errealitate hori behin betiko erreparatzea. Zer esanik ez, instituzionalizatu duten biktima egun horretan ere kontuan hartzea guk atera dugun errealitate konplexua, baina benetazkori. Hor badaude, behar bada, kanpotik begiratuta eta ez da izuek erreparatu dio zuen nola landu dituzten gai horiek Irlandan edo Argentinako kasuan. Behar bada, bere gordinean jarrita oso azaltzeko zailak diren eta ulertzeko ere ez kasu baterako egunotan entzun dugu Txikita Otaegi plazaren izenak kendu beharko duela Zornotzako edo horretara behartzen dutela Zornotzako udala, eta ikusi ditugu hilerrian ere iaz pasatakoak. Eta aldiz, badirudi, Meliton edo Carrero izeneko bat, biktima gisa onartzeko aukera legokela, eta kaleak ematea eta omentzekoa. Hori nola ezkontzen da? Errealitatearekin inundik inora, zeren, jendexearen ulermenean ez dago parekatzerik. Meliton Manzanas bezalako polizia frankista eta mila aldiz torturatzaile gisa salatutakoa eta askatasunen aldeko borrokalaritza hartutako Txikita Otaegi bezala pertsonen arteko ez antzekotasuna, baizik eta kontrakostasuna esango nukeni. Baina memoria ofizialean badago konsideratuta terrorismoren biktima eta besteak terrorista. Bada biktima eta besteak biktimarioan. Herri honen bentsat, herri honen sentimendu kolektiboan oso bestelakoa da realitatea. Horregatik lehen aipatzen nuen biktimen inguruko eta minaren bisualizazioaren monopolioan gobernuek, instituzioek jokatu dut historikoki oso paper determinantea. Gure historia faltsutzeko, aldrebes kontatzeko. Eta jende askorentzat iraingarria da. Meliton Manzanas biktima bezala agertzea, naiz eta etak bere jardun armatuaren bitartez hil izana. Eta are iraingarria Txikita Otaegi terrorista soiltzat hartzea eta bere izena-bizenak gure plazetatik desagertaraztea. Paradoja honi, kontrasan hori, Espainiar gobernua eta bere dinamika babesten duten eragile guztiek kontuan hartu behar dute. Bestela, arriskua jarraituko bizirigu, borrokatu nahi deguna. Hau da, gure historia, kanpotarrek, kanpokoek, kanpoko interese dauzkaten kontatzen jarraitzea. Guk horri buelta emaina diogu, hortan nahi zuzen ere, datza gure alegina eta gure historia kontatzeko determinazioa. Zuk gauza betaz, nire kaso hitz egiten duzu EAJ-ko jendearekin, edo inkluso alderdi sozialistako militante arruntekin, eta onartzen dituzten gauzak izaten dira, nolabait aznarren garaian egontzen biktimen inguruko lobiren batek, ezarri zuela nolabait biktima izaera hori 78tik uste dut astea eta ez amnistia legetik ez. Eta beraz, frankismo garaiko atentatuak eta horiek ere hor sartzea. Uste duzu horrela dela, Peperen gol bat izan da, edo besteak ere eroso sentitzen dira, ez dira usartzen, nolabait hor dagoen kontrasen hori guztia ateratzeko argita garbi, frankismoan aurka gontzen jende bat, eta orain nolabait gurdi horretan dagoen jende horre.
Hor izan da, ondo esan duzun bezala, PPk Espainiako eskuinak Espainiar sozialdemokraziari sarturiko gola, edo lortutako abantaila politikoa. Beti ere, terrorismoaren kontrako estrategia aman komunean sartutako alegia. Hemen batzuentzat lotu nahi izan dute gatazkaren hasiera eta biktimen sofrikarioari hasierako data jarri nahi izan diote Txabi Etxebarrieta eta Pardines Guardia Zibilen arteko enfrentamendutik sortutako eragindako bion heriotza. Guk konturatzen baldin bazera, gure liburuaren, gure balantzearen datak hartzerakoan atzerago joan nahi izan dugu. Guretzat, abia punto gisa hartzea enfrentamendura hain zuzen ere faltsutzen duelako azken 50 urtetan egon den enfrentamendu gordinaren erradiografia. Guk esaten dugu atzerago egin behar dela eta atzerago joan gitezken ere, baina bueno, gorpuztu nahi izan dugu gure azterketa azken mende erdi honetan, arrazoi soil batengatik. Eta borrokatzearen aitzakiarekin, urte asko lehenagotik ere, frankismo, polizia frankistak edo eskuin muturrekoek izugarrikeriak egin zituztela gure herrietan. Hain zuzen ere, 1960an, ETAren usteko militante batzuen eiza aleginean hil zuten hemen Bilboko sarreran Batarrita izeneko ingeniero bat. Uste zuten Julen Madariaga garai hartako eta militantea zela. Adibide gisa guk hartu dugu, adibide hori hartu dugu, hain zuzen ere guretzat oso adierazgarria izan delako, frankismoa, estatu politikak, herri honen kontrako jardun errepresiboa askoz lehenagotik. Ezin dela enfrentamendura 1978an ematen dena abia puntua sortu, eta orduz geroztik etak egindako guztia terrorismo gisa hartzea, eta poliziak edo banda parapolizialek egiten zuten guztia legalidadearen barruan kokatzea. Hori da historia faltsutzea. Ez Euskal Herrikoa, baizik eta frankismo bera izan zena ere. Gol hori sartu dio PPk PSOEri, eta ezkertia hartzat, eta antifrankista jokatu zuen alderdi batek ez daki nola bizi daiteken, bere baitan kontrasan horrekin. Adierazgarria da eta txundigarria askotan bai. Horregaitik ez, hori bera, pentsatu Txilen, Argentinan, Guatemalan edo Alemanian, saltzeko oso zaila behar du, ez dakit azkenean brotxazo fuerte batekin dena berdintzen den, baina zaila dirudi, bere unen ere, Argalaren omenaldi hor argi zehaztu zen, noiz hil zuten Argala, amnistia legea ontzena, Argalaren omenaldiak, betiko argazki ezagun hori dago, ez, poliziak eurak ere kuadratzen, bere gorpuaren aurrean. Horrelako kasuak, pentsatzen dut, mundu zabalean, eta, bentsat fasismoaren aurkako ideia orokor baten, erraz xamar egin marko litzatek ez, ez dakit kostatzen zaie edo badukazu zuek harremanik jende honekin, PSOE inguru horretan eta... Gu jende askorekin hartu dugu eta askoz jende gehiagorekin izango du harremanetan, harremana urrengo hilabete eta urtetan ziur gaude. Eta oso bestelakoa da askotan PSOEko oinarrizko militantek edo boto emalek sentitzen dutenaren eta gero euren kupula politikoak edo euren ordezkari politikoek egiten dutenen artean. Baina nik uste dugu horren jokabide bikoitz edo kontrasankor horren arrazoia zerikusi zuzena daukala, PSOEk frankismotik demokrazia parlamentariorako transizioak hartu zuen posizio politikoarekin. Azken finean, frankismoko krimen guztiak juzgatu gabe, epaitu gabe, pasatu zen regimen berri batetara, impunitatean oinarritutakoa. Eta PSOEk termino nazionaletan, Espainiar ikuspegitik eta termino instituzionaletan oniritzia eman zion mugimenduari. Horrek lotzen du PSOE jarrera. Horrek lotzen du, eta hori da bere bekatu originala nolabait esateko. Horregatik eurek impunitateari eskainitako alfombra gorriak eramaten ditu nolabait halako gauza guztiak izkutatzera. Eta eskuinak eman nahi duen bersio osoari, azken finean, eskuina koherentea da, bere iraganarekin. Eskuina frankista da, soziologikoki eta politikoki, eta oraindik orain errebindikatzen du paper hori. Bizkaiko Foru Aldundietan berriki sartu dutela mozio bat,
errekonozitzeko Ibarra, legebiltzarkide izan zen, eta beste frankista porrokatu baten memoria, baina memoria politikoa errebindikatuz. Eta PSOEk onartu egin zuen. Hau da, kriminal frankista batzuen memoria politikoa, ez terrorismoaren biktima bezala, baizik eta memoria politikoari eman zion babesa. Hori da PSOEren kontrasana. Bere militante asko eta bere oinarri politikoan dagoen jende asko ulertzen ez duena, baina emandako pauso politikoen presoa dira nolabait eta jarraitzen dute preso izaten. Horregatik ukatzen dute gatazka politikoa eta gatazka politikotik eratorritako sufrimenduaren osotasuna. Partzialtasuna eusten diote, nolabait ere euren kontrasanak airean ez uzterren. Hor baditugu, lehengo astean hartu dutako argazki batzuk, Urbasa aldean, 8 portilloko oroitari horretan agertu ziren pintadak, Espainiako bandera, eta nolabait hor ikusten ditugu, eta holako lelo fasistak, behar bada ez argi dago, pentsa ez litzateke ez, bestelako biktima batzuei, horrelako irainak egin ezkero, lehen da bizi, argi dago, iraina delako, baina zigorra bera ere oso gogorra eta benetako, esan dako ez, estatuak gogor joko luke, kasu honetan pentsatzut ez dakit lege aldetik ere baute izan lezakeen horrek ondoriorik. Irudi horiek ikusterakoan, hain mingarriak nolabaiteko sentsibilitate antifascista duten edonorentzat, akordatzen naiz duela hainbat hilabete Gregorio Ordóñez PPko parlamentaria zenaren ilobaren gainean gaztetxo batzuek ganberra da moduan egin zuten pintada edo margoketa baten ondorioz eratorritakoa. Eta eratorritako erreakzio horien kutsu politikoa. Eta gazteo egintzako gainera izan zuen epaitzako, prozesatzeko eta zigortzeko ondorioa. Antzeko zerbait 8 portillo egin berri da. Askoz larriagoa dena, zeren azken finean, halako ekintzak, halako erasoaldiak urtero 10 ematen dira. 10 eta 10. Eta ez dute merezitzen, ez da segundu bateko telebista, irrati edo komunikabide nagusien aldetik atentziorik ez dute merezitzen. Ez zaie ematen. Eta horren garrantzi eta larritasun politikoa ez dago lotuta gainera terrorismoaren kontrako borrokan eman daiteke saltxalodi hortan. Zen azken finean, 8 portilloko monumentoa gogoan eukine ditu, gerra ostean, zeren Nafarroan gerra ere etzen egon, sakana osoan eman ziren afusilatu eta askotan leize hortan botatako herritarren oroimenez. Erasotzen den oraimena ez da etaren edo ezker abertzalearen edo zaku hortan sartu daitekena, baizik eta askatasunaren alde borrokatu zen Nafarrena. Halere, horrek ez du reprotxe orokorri merezi, anekdota bezala tratatzen da. Ganberra da sikiera ez da, zeren bere kutsu fascista nabarmena da. Halako margoketa eta erasoen egile askotan guardia zibila bera izaten da, eta hainbat kasutan dokumentatuta dago. PSOEk, ezkerreko ikuspegitik, Nafarroan afusilatutako asko bere militantea izan zirenak, halere ez du hau irekitzen. Ez du inolako urratsik emango hori jazartzeko, hori penalki punible bihurtzeko. Aurreko urtean egon ziren hainbat eraso fascisten ondorioz, hainbat atxiloketa burutu zituen Guardia Zibila. Egon dira, dudamudan, azken segunduraino, eraso horiek zeipaitegitan juzkatuko ziren. Egile guztia daude kalean. Inolako, momentuz, neurri kautelarra badauzkate, baina ez dute iaia espetxea zapaldu. Batzuen eta besteen aldeko aldeltakotasuna da ikaragarria, da lotxagarria. Lotxagarria, termino humanoetan, horrek suposatzen duen minagatik, mina baten kontrako erasoagatik, baina termino politikoetan, eta zer esanik ez, ezkerreko ikuspuntu gutik, ez du izenik. Beldurra ematen du? Ematen du beldurra edozer gauza egiteko gauza direla adierazten dulako. Hori egiten badute, duela 70 urte afusilatuak eta batzuk hainbat kasutan oraindik biziri leize hortan bota zituzten pertsonekin, asko eta asko zirela PSOEko militanteak ere, zer ez dute egingo beste koiuntura politiko batean. Eta beldurra ematen dute jokatzen duten impunitateak. Zer babesa daukate? Jose Agirre, amaitzen jo barra daukagu, alere badakit Euskal Memoriatik,
hor ikusi dugu, lehenengo liburu hori, labean eta ateratzear den liburu horretako azala, primizian honak arregu, eta lehen da bizi eskerrik asko. Eta gero badakit, ibili zinatela ez, edo bazabiltzatela, bueno, nolait ere, proiektu guztia babestuko duen, eta bueno, bere babes hori emango dion jendearen bila, azken kontunu bat behar bada, zuekin harmanetan jartzeko, eta nola egin dezakegu. Gu gabiltza espaldirikan herri-zerri. Azken finean gure bokazioak ez da liburuak saltzea. Gu ez gara liburu saltzailea. Gu dokumentatu nahi dugu eta divulgatu nahi dugu gure ikerketen ondorioak, eta hala izango da urtez urte. Urtero helduko diogu gai bati. Lehen urte honetan heldu diogu, azken 50 urtetan errepresioak utzi digun argazki kolektiboari, eta urtero helduko diogu filosofia beretik, filosofia parte hartzailea, filosofia dokumentala, estatuek ukatu edo aldrebes kontatu diguten gai bati. Datorren urtean frankismo Euskal Herria izango da, eta zentratuko gera gutxien kontatu den frankismoa. Hau da, gerra osteko lehen kolpe represiboak eta gero, eta sortu bitartean hor badago 20 urtetako limbo bat. Nun izugarrikeri asko egin ziren jakina, baina nun euskara, euskal kultura ezabatu ziren, nun jende asko termino politiko, soziologiko eta ekonomikoetan bete zituen poltsikoa frankismoaren lepotik, horren gainean jarri nahi dugu argia, zeren horri buruz oso gutxi hitz egin da. Eta horrela izango da urtez urte. Baina hortarako gure liburu guztiei, guk ez ditugu erudituek idatzitako liburuak, noski, oinarri narratiboa badagola, baina gero herri vektorea guretzat garrantzitsua da. Nola bizi du? Euskal Herritarrok nola bizi du hori guztia? Dela represioa, dela frankismoa, dela tortura, edo zingaraia hartzen dugularik ere, eta hortarako liburua zabaltzeaz gainera gu informazio sare, dokumentazio sare gero eta trinkoa egiten ari gera herri-zerri. Eta guretzat hori da gure benetazko helburua. Jendea parte hartzea ekimen kolektibo honetan. Askotan esaten dugu, eraikuntza nazionalen arlotik zer egin daiteke askotan herri-zerri. Gu izugarrizko garrantzia ematen diogula gure memoria kolektiboa eraikitzeari. Garrantzi politiko ere baduelako. Eta hortarako herri-zerri egiten ari gera alegin bikoitzeri. Alde batetik dokumentatzea, herri bakoitzean ze gertatu dan errepresioen ikuspegitik, frankismoen ikuspegitik, eta bestea proiektu hau bideragarri egiteko, babesle sendo sare bat sortzea, alegia. Gu 2 urtetan 6.000 pertsona bildu nahi dugu egitasmorren atzean. Eta bere parte hartzea, proiektua babesteko, sustatzeko modua izango da urteoroko liburu hau erosteko konpromisoa. Hau lortu ezkero 2 urtetan, eta oso bide honetik goaz, azken finean, ereiten ari gara, oraindik ez dago, lehen liburua ere, eta ja 1.700 pertsona daude lotuta gure proiektuarekin. 6.000 pertsona lotuzkero gure proiektuarekin ondora gaitza izango da, eta orain egiten dituguna eta egin nahi ditugun gauza, baino askoz gehiago izango du. Eta lehen esaten dugun bezala ez, alfombra lodi horren azpian gorde direna gauza asko eta asko, ateratzeko ez bakarrik baizik eta dokumentatzeko eta jende herritar guztien eskura jartzeko aukera reala izango du, eta hortan gabiltza, gogo biziz. Beraz, azken ez didazu erantzun, nik esango dut, euskalmemoria.comen dago nahi duenak, beste bide batzuk ere izango dira pentsatzen dut. Hor daukagu gure web orria berrituko dugu urte bukaeran, datorren urterako tresna interaktibo ere izango du, ez bakarri proiektu arpidetzeko edo babesteko, baizik eta gurekin harremanetan egoteko, informazioa trukatzeko, eskainiko duen informazioa osatzeko, hori izango da modu bat. Hurrengo asteotan ere egunkari baten bitartez egingo dugu Euskal Herri osoa zabalduko den enkarte bat, Durangoko azokan ere ongo gera, eta hor dago, zuk esan duzun, euskalmemoria.com, aurretik jarrita, gure web orria, proiektua zertan datzan jakiteko, baina gure proiektua babesteko aukera ematen duna. Eta ongi etorriak izango dira, gurera hurbiltzen diren guztiak dela dokumentazioa aportatzeko, dela proiektua babesteko. Oso ondo Jose Negre, eskerrik asko gaur gurekin egoteatik. Eskerrik asko. Eta zuei ere, eskerrik asko ibezala hementxe egoteatik, badakizue amaitu baino lehen eguneko irudiren tarte ukitzen dugula.